Bueno, ideia izango litzeke apur bat batzea 2006tik ona 2009ra izandako lana eta izandako garapena aire kalitateari buruzko arlo honetan. Orokorrean helburua izango litzeke 2006an martxan jarritako ekimenak edo ekintzak baloratzea parametroak, osagaiak, osagai kimikoak eta barrak horrek guztiak eskuan eukinda. Horretara orduan, 2006an gobernu talde honek, EAJak gobernaturiko gobernu talde honek, helburu bi jarria bezan. Alde batetik ikustea zer dagoen atmosferan, zer dagoen aire kalitatean, osagaiak zeintzuk diren, eta bestetik osagai horren parametroak txarrak izan ezkero, horiek hobetzeko jarduerak martxan abian jarri. Horretara orduan, 2006tik aurrera egondako pausoak 2009an nolabaiteko emaitza onak edo egokiak izan da bezala esan leikeguz. Azken finean, 2006ko parametroak eta 2009koak guztiz desberdinak dira eta hoberako beti ere. Hain zuzen be, bai, ibilgailu pribatuak sorturiko kutsadurari begiratuta, eta baita be partikulak eta hori dagokio bai enpresei eta baite be ibilgailu pribatuari, bai bata eta bai bestea hartuta parametroak hobera egin dabe zalantzabarik. Horrek ez dago esan nahi aurrerantzean parametro nahi begira geratuko garenik. Kontrara, ideia da aurrera egitea eta martxan jartzea beste ekintza batzuk. Nun batez ere, ibilgailu pribatua erabiltzeko joera horretan. Azken finean, gure gizartean oso joera ohikoa da, egunero kotxea hartzea, ibilgailu pribatua hartzea, edo nora joateko. Zelan edo alan, martxa hori edo joera hori kontrolatu beharra dago. Eta horretara, oso baliagarria izango jaku, gure ikuspuntutik begiratutan, beti ere, mugikortasun plana. Astelenean hausnarketa jarduera bat egongo da horren inguruan, eta laster, nik uste dut hilabeteko buruan edo, posible izango da horren emaitzak, horren ekintzak aurkeztea. Labur bilduz, 2009ko parametroak aire kalitateari buruz asko hobetu dira, 2006koak kontuan hartuta. Gure aire kalitatea txarra edo oso txarra izan da bakarrik 0,8 eta ona izan da 60 pasata. Eta horrek esan nahi dau, hobeto indala zeharo, inoz ez dala arriskutsua izan pertsonen osasunerako, hori argi itxin nahi dut, baina egia da 2006ko parametroetan 12 biderra, 12an txarra edo oso txarra zan, eta 2009an 0,28